Hogeita bat, hogeita bi eta egonkortze epeko plazak nola aukeratzen dira? Jakin behar duzu lehenengo gauza, da bi prozesu direla prozesu bakar batean. Izen emate bakarra egin genuen arren, denok hartzen dugu parte bi prozesuetan. Alde batetik hogeita bat, hogeita bi epea dago, eta bestetik egonkortzeko epea. Hogeita bat, hogeita bi epeko plazak oposizio lehiaketa bidez esleitzen dira, eta egonkortzeko epekoak berriz lehiaketazko epe baten bidez nagusiki. Jakin behar duzu, Osakidetzak erabaki zuela prozesu horietako bakoitzak bere plazak esleituta izatea. Hau da, plaza jakin batzuk lehiaketa oposiziora doaz, eta beste batzuk lehiaketara. Osakidetzaren web horrian, prozesu bakoitzari zer plaza dagokion azaltzen duen dokumentuak daude eskegita. Zure kategoriako izen gaien, behin-behineko zerrendak argitaratzen direnean, lehiaketako epean hautagai gisa agertuko diren pertsonak egongo dira. Beste batzuk, oposizio lehiaketako epean agertuko dira, eta bi prozesuetan hautagai gisa agertuko den jendea ere egongo da. Nola aukeratzen dira destinoak? Sistema informatikoak aukera ditzazkezun plazak erakutsiko dizkizu. Lehiaketako epean hautagai gisa agertzen bazara, prozesu horretarako esleitutako plaza bakarrik erakutsiko dizkizu. Oposizio lehiaketako epean hautagai gisa agertzen bazara, prozesu horri esleitutako plazak aukeratzeko erakutsiko dizkizu. Eta bi prozesuetan hautagai gisa agertzen bazara, zure kategorian dauden plaza guztien artean aukeratu ahal izango duzu. Orain, lehentasun ordenaren arabera aukeratu besterik ez da falta. Lehen da bizi, gehien interesatzen zaizkizun plazak aukeratu, eta gutxien interesatzen zaizkizunak azkenean. Kategoria handietan, plaza asko daude lehentasunaren arabera ordenatzeko. Pazientzia izan, ez da dena egun batean egin behar. Aukeraketa pizkanaka egin dezakezu, eta aldaketak gorde saioa itxi aurretik. Horrela, hurrengo egunean, aukeraketarekin jarraitu ahal izango duzu.